Guztioi, hasiko naiz Pablo Astarloa aztertzen. Esan behar dut ez dela lan xamurra izan. Bere liburuan Apología de la lengua vascongada o ensayo crítico filosófico de su perfección y antigüedad, izenburua daukana, argi uzten du, zerbait argi uzten badu, argi uzten du bere jakituria itzelekoa. Asko dakien pertsona bat da Astarloa. Oinbesteraki bea ere hainbat azalpenetan bere burua ere zapaldu egiten dula. Arrapaladan botatzen ditulako bata bestearen ondotik esan nahi dituen guztiak eta ez dakit iristen den dana esateera. Hori, jakinduri handia dauka. Baina, esan behar dugu, hain zuzen bere liburuaren lehenengo hitza apologia denez, gaur egun apologistatzat azpimarratzen dute bazter guztietan. Eta apologia horrek berez goraipatze bat besterik ez du esan nahi. Baina gaur hitz horrek badauka halako zentzu pejoratibo gaizto bat. Eta horrela erabiltzen da, bere kontra erabiltzen da. Goraipatu eta babestu egin nahi du euskara, eta liburua hasten du toki izenak aztertzetik, eta badauka momentu horretan Espainiako historia eta geografiako akademikoa den Joaquin Tragia den figura aipatzen du behin eta berriz, adieraziz pertsona horrek oso ikusmira laburra daukala hitzak eta toki izenak aztertzerakoa. Oso labur geratzen omen da. Eta Astarloa saiatzen da, bat horrek aipatzen dituen toki izenak, bere bidetik eta euskararen antzekotasunetatik nola izan beharko litzateken aztertua adierazten. Gero aurreago euskararen mamitan sartzen da. Eta, ikusgarria da nola aztertzen ditun hitzak eta nola ailegatzen den bere ondoriotara. Liburua, benetan norbaitek nahiko balu, liburua guk PDF formatuan badaukagu, eta, komeniko litzeke eskutara iristea. Ikusteko beak ze bide, ze teknika erabiltzen duen, hitz bakoitza eta erro bakoitza aztertzeko, bai?
Garrantzia ematen dio alde batetik bokalei, eta bokal bakoitza aztertzen du eta adierazten du bokal bakoitzak ze adierazten duen, eta bestetik kontsonanteak ere hor lantzen ditu eta adibidez, oin, erroa esaten du. Bueno, o dauka, eta horrek esan nahi du borobila, altua, eta indartsua edo, eta ene horrek egiten du hitza txikiarazi. Bai? Orduan, oin izango litzateke borobiltsua, altutsua, eta indarra, baino ez horren bestekoa duena, oina. Bai? Eta hortik ondorioztatzen du oin horren esanahia gazteleraz izango litzatekela kolina. Alegia, zerbait borobiltsua, zerbait altutsua, eta zerbait nabarmentsua, baino indarra handirik gabe. Txikitzailea daukala. Bai? Hori egiten du aztertzen dituen hitz guztiekin. Abokalak. Abokalak adierazten du baduela tamaina, badaukala nabarmena, horrek adierazten du ahula dela, txikia dela, leuna dela, horrela adierazten ditu berak bere hitzak, bai? Eta ematen ditu bere ondorioak zeintzuk diren. Bueno, azkarloa ez dago euskal hizkuntzalaritzan begi onez ikusia. Esan dugu, apologistatzat azpimarratzen da, eta apologia hitz horri zentzu txar bat egozten zaio. Argi dago, naiz eta lakarra edo gorrotxategi batek baino 300 urte lehenago jaio izan zala, hauei egotzi nahi zaie halako ospe bat gaur egun, baino aztarloari egiten zaio balioa kendu. Nik ez dut esango, aztarloak edukiko ditu bere alde onak, eta ondo egindako kontuak, baino edukiko ditu ere, behar bada, hutsegiteak eta gaizki egindako gauza. Zer da, nire ustez, gehien balio etxi behar dana? Nik uste dut, aztarloa bere garaian euskararen inguruan zegoen ezagutza nahiko mugatua zala.
Eta Astarloak berak, aitortzen du, hemen liburua hasi orduko esaten du, ya antes de esta época, Oyenart, Arriet, Moret, Echave y particularmente el laborioso Larramendi, hicieron ver muchas y raras perfecciones de la abundada lengua vascongada. Bai? Berak, ezagutzen ditu autore horiek, ezagutzen du Larramendi, bai? Eta Larramendik egiten duen bezala, berak ere, babestu eta goraipatu egiten du euskera. Bai? Zer da hortatik jaso behar duguna? Berak egin duen lana, gauza batzutan erratua egon laikela. Guztio bezala. Gauza batzutan asmatu zuela. Behar bada ere, guztio bezala. Baina garrantzia zer da? Zer da garrantzitsua? Da, berak egin duen lana agerian jartzea. Agerian jartzea eta egin duen lan horri daukan balioa ematea. Zein da balioa? Ausartu zala hitzei erroak begiratuz, esanai bat bilatzea, eta erratu ala ez, egin zuen lan eskerga, eta lan horri ezin zaio balioa kendu. Gaur egungo gure gizartean dauzkagun erakundeak, akademiak, zer egiten du? Egurra. Egurra eta bazterreratu. Astarloarekin hori daukagu. Eta Astarloarekin bezala, beste lan bat ere aztertu dut, Sansinenearen lana izan da, eta Sansinenea ja ez da Astarloa bezala apologistatzat edo ez dakiz zertzat etiketatzen eta hor bazterrean uzten saiatzen. Eske ez da aipatu ere egiten Sansineneari buruz interneten zerbait aurkitzeko, egin behar dituzu aleginak eta bi, eta Sansinenea, pasaden mendeko egile bat da. Egin zuen lan handi bat. Lan horren izena Ur de los Vascos izenburua dauka, 3 liburuki ditu, eta hori, esan behar da, egileaz interneten ezer gutxi dagoela idatzita. Bai? Liburu hauetan, Ur de los Vascos hauetan, zer egiten du? Hasten da, Iberiar penintsulako ibai, itxurri, urgune eta abar aztertzetik, eta ur erro hori bilatzetik, eta pasatzen da mundu osoko ur erro hori bilatzera. Hor ere, behar bada gauza batzuetan zuzen ibiliko zen, Sansinenea. Beste batzutan, behar bada erratuta
egon leike. Baina baloratu beharrekoa zer da? Ba, egin duen lana. Eta egin duen lan horri, egin behar zaio ezagutza, jarri behar da denon eskueran, denon aukeran, berak zelan egin duen, eta zertaraino iritsi den. Horrek dauka garrantzia. Baina gaur egungo akademiak zer egiten du? Kasu honetan, aipature ez. Ja ez, Astarloaren kasuan bezala, hori apologista da, hori ez. Kasu honetan hori ere ez. Aipatu ere ez du egiten. Ez paleo bezala. Kontxo, nik uste dut, euskerak merezi duela olako pertsona baten aipamena eukitzea, bera saiatu da gure inguruan eta ez horren inguruan ditugun toponimoak zentzuz aztertzen. Erratu, leikena. Zuzen, leikena. Aukera, horri balio bat ematea. Hau da, gure hizkuntza honen gaur egungo egoera. Hau da. Eta, gu, eskerrik, norbaitzuk, horretan ahalegintzen ari gara, eta horregatik, gaur hemen betetzen ari garen biltzar hau, hain zuzen, orokorrean eta gizartean hitza ematen etzaien jendeari dagokion lekua ematen. Funtsezko lan bat. Gero, erabakiko da. Ez, hemen hau erratu inda, edo honek ez digu balio, edo hau zuzenagoa da, edo. Bale? Baina hor daude, eta bere tokia behar dute. Astarloa, Sanzinenea, Etxabe, Oienak, danak hor daude. Eta denetik daukagu zer ikasi, zer jaso, denetik daukagu. Hori eragoztea da gure hizkuntzari mesede eskasa ez, txarra baino txarragoa egite. Horraino. Galderaren bat, edo ekarpenen bat. Komentario txiki bat. Pozten naiz, nik, ez dugu ezagutzen, aipatu duzun uraren inguruan, ez da. Hori bera bakarrikan, ne iruditzen zait, aurre historiara joan ezkero, eta gaukotasun handiko gaia da uraren eskaziagatik eta ura. Ze iruditzen zaizu, deituko bagenu Euskal Mundu aurre historikoari eta uraren zibilizazioa, Euskaldunena. Iruditzen zait kosmogonia buruz, eta ne ustez uraren luziarena, lur, urtzea, uranoa, kosmologia oso bat dela aurre historia. Kostatzen zaiguna da artzai kulturan, ehiztarien kulturan, ibiltarien nomaden kulturan kokatzea. Gaurko normalean edonorentzako ez da, pixka bat ikuspegi horretan kokatzea, ikuspegi zabal batean, Eurasiari buruz edo zer ez da.
Bai. Bueno, garbi dago Oriente Erdiko izenak uruk, nipur eta jadanikan pixka bat, eta pentsatzen dut autore honek ere aipatuko dituela hori denak, ez da? Seguro baietz, seguro baietz. Denak eta... Baina, bueno, bakarrikan ur-lur urtzearen arteko harremanak guzti horienak, egur, elur, ezur, eta dakizkegunak, berez, bere-beretasunean osotasun txiki bat kosmogonikoa osatzen dutena, ez da besterik gabe. Eta gero, diferentzia Alemaniarekin adibidez. Alemanak eta ur erabiltzen dute hasierako gauze zera, ur esprache, ur errelazion, ur ez dakize, bai? Ur erabiltzen dute gauza urrunekoa, primarioa, originarioa bezala. Baina ura esateko base erabiltzen dute. Diferentzia oso importantea da hori. Kualitatiboki. Zer esan nahi du? Mundu germanikoak segurena euskal mundutik hartu nula ur konzeptua. Baina, inbertitua, ez urari hain zuzen ibiltzeko, baizikan beste zentzu bat, zentzu sorrerakoa, originario, tradizionala, eta bat, baina ez ur bezala. Hori da diferentzia kualitatibo, esplikatibo, importante bat kultura germanikoarekin. Orduan, zer eran nahi du? Euskara, Alemaniera baino zaharragoa dela. Hori da diferentzia. Eta hori beste hitz batzukin Alemanieraz, bereziki landarekin, oso interesantea da landa kulturarekin, lan izenarekin. Diferentzia izugarria da kualitatiboki. Hau da, land erabiltzen duten hitzak euskeratik hartu dute. Eta diferentzia antropologikoa da. Guk lanerako erabiltzen dute eta Alemaniak arbait erabiltzen dute lanerako. Hor dago diferentzia kualitatiboa. Beraz, esan nahi du, Alemanierak euskal mundutikan hartu duela landaren konzeptua. Bueno, pentsatzen dut, ez dut autorea hau zautzen, eta mila esker orkesteagatikan bere referentziak, eta landu beharra izango dugu, ni bintzak. Eta mila esker zure ekarpenaregatik. Zeurea ere ekarpen baliotsua da. Gure hizkuntzak nik ala pentsatzen dut, eta nire gogoetetan ala gauzatzen da. Gure hizkuntzak bi altxor handi ditu. Bata noiztikoa den, aintzinatasunan nolabait esateko ez. Eta hor, oso garbi geratzen zaigu, gure azterketa egiten dugunean, oso garbi geratzen zaigu, gure oinarrizko lanabesak sustraia daukate. Aitzur, aizkora, aiztoa, hor daude. Horrek erakusten digu gure hizkuntza noiztik badatorren. Aurreagotik ere izango zen zerbait. Baina noiztik badatorren. Eta beste kontu bat, garrantzitsua ere, nire ustean, nik egiten dudan irakurketa etimologikoa da, baino da euskera eta erdera. Bai? Da nik usteet euskerak daukala bere sustraiak bizirik dituela eta irakurri eta ulertu ditzakegula. Aldiz eta erderak, nire ustetan erdierak, sustrai hori galdu egin du. Hor dago erdizkako era. Bai? Eta aiskide batek gaur esaten zian bezala, ere, hortik letorke, garai baten, erdaldunei belarri motx deitzea. Alegia, belarriak ez die luze ikusten uzten. Motz. Bai? Zergatik? Erdieran ari direlako, sustraiekiko, erroekiko lotura hori galduta dutela. Bai? Hitz bat badago, nire zuk esan duzun ur kontu horrekin bezala, nik
hitz bat erabiltzen dut, niretzako oso interesgarria da. Suge, suga. Su gabe. Sugeak odol hotza dauka. Ez dauka surik. Baina hitz hori asmatu zenean, euskaldunek hitz hori erabiltzen hasi zirenean, zientzia egiten ari ziren. Zientzia egiten ari ziren. Esaten ari ziren. Izaki horrek ez dauke surik. Ez dauke odol berorik. Oso esanguratsua. Eta urrekin gauza bera gertatzen da. Ur hori oso elementu garrantzitsua da. Bizitzarako oinarrizkoa, funtsezkoa. Eta ur hori nun dagoen, noraino hedatuta dagoen, oso garrantzitsua da. Beharko genioke guk garrantzia, daukan garrantzia, eman? Bueno, beste baik, eskerrik asko, guztioi.